Eta gaurko azkenengo hitzartzeari paso emateko, hementxe daukagu, Unai Fernández de Betoño, bera ere arkitektua, irakaslea, eta zurea da hitza. Ondo, egunon, eguerdion ja guztioi. Nik uste ideia gehienak ja esan da daudela, baina, bueno, saietuko naiz akaso beste hitz batzuekin eta saltzen. Hitzaldi labur honi jarri diote komunitaterako hirigintza izena. Bueno, nik uste pixkate joango dela komentatu izan diren ideia batzuen hildotik. Asmoa daukat esatea laburki zer den niretzat komunitaterako hirigintza. Egia esan ez da ideia berri bat, egina dago, 20. mendean asko landu den ideia da, gutxienez zenbait esparrutan, eta gaur egun berritze bat izaten ari den ideia da, eta nire ustez zorionez, ezta. Eta azkenik, saiatuko naiz tartekatzen pixkat EASoko eremurako ideia batzuekin, eta ja, eskusatio non petita, ez nago ados metroaren proiektuarekin, baina nik uste baita ere joan behar garela pentsatzen zer nolako eremu egin daitekeen EASon, nahiz eta horrek ematen duen pixka kontraesanean dagoela bestearekin. Nik uste ez daudela kontrajarritan, nik uste lan egin behar degula alor guztietan, eta bueno, saiatu behar garela gertatzen ari den guztiari aurreratzen, ezta. Komunitaterako hirigintza zer da? Interes kolektiboa defendatzen duen hirigintza. Interes kolektibotzat, egia esan, hor eztabaida izan dezakegu zeintzuk diren interes kolektiboak, politikoak, ekonomikoak, sozialak, lau familia aberatsek ere osatu dezakete komunitate bat, baina nik uste hemen aldarrikatzen ari garena da herritar klasearen interes minimo batzuk bilatzen dituen hirigintza, ezta? Babes batzuk ematen dituena, hezkuntza duina ematen duena, etxebizitza duina, lan duina, osasun atentzio duina, eta beraz hori izango zen komunitaterako hirigintza, eta nik uste ideia horiek toki batean ere ematen direla, komunitatea ere zentratzen da toki jakin batean, eta hori da auzoa. Komunitaterako hirigintza auzoan lantzen da. Eta batez ere hiru ezaugarri nagusiak dauzka. Forma aldetik, nik uste densidade minimo bat izan behar duela komunitaterako hirigintza edo auzo idealak, funtzionalki anitza izan behar du, eta sozialki kohesionatua. Nik uste hiru ezaugarri horiek biltzen dituela auzo egoki baten hirigintzaren ezaugarriak. Formari dagokionez, densidadeari dagokionez, esan behar da, adibidez, irudi honetan aspaldikoa da, 60. hamarkadakoa, baina agertzen dira 5 antolamendu oso ezberdinak, baina 5etan dago eraikigarritasun berdina. Daude nolabait esateko etxe bizitza kopuru berdina, ezta? Eta segunda nola jartzen diren formalki gauzak, emaitzak oso ezberdinak izan daitezke, harreman batzuk erraztu daitezke ala zaildu, eta beraz, nik uste oso kontuan hartu behar den gaia dela densidadea, baina ez bakarrik densidadea, baita ere jarraitutasuna eta konpaktutasuna. Hemen ere hitz egin izan da, zer nolako kontrola egon daitekeen etxeen eta espazio publikoaren artean, eta nik uste hori errazteko kale jarraiak ere saiatu egin behar garela lantzen. Historian zehar hori ez da beti horrela egin izan, eta akatsetatik ere ikas dezakegu, eta nik uste saiatu egin behar garela baita ere hiria ez bakarrik densoa izaten, baizik eta baita ere jarraia eta konpaktua. Bestalde, aniztasuna ere aipatu dut. Aniztasunak esan nahi du ez izatea auzoa zerbait monofuntzionala, ez izatea bizitzeko tokia leku batean, lan egiteko tokia beste leku batean, aisialdia edo komertzioa egiteko beste toki batean, ze azken finean horrek egiten duena da hiria pobretu, eta gainera ez bakarrik ikuspegi funtzional batetik, baizik eta baita ere ingurumenaren ikuspegitik banandu egiten badira funtzioak azkenean mugikortasuna induzitu egiten da, eta nik uste ikasten ari garela azken hamarkadetan gertuago baldin badauzkagu funtzio horiek eta auzo berean baldin badauzkagu, segurazki kasu guztietan ez da posible, baina ahalik eta gertuen baldin badaude etxeak, lantokiak, aisialdiguneak eta nik uste ingurumena ere ateratzen dela irabazten, zeren mugikortasuna ere alferreko bihurtzen dugu, ezta? Eta beraz, edo beste motatako mugikortasun batzuk landu daitezke, oinez, bizikletaz eta abar.
Eta hirugarren ezaugarria esan dudan bezala, pixkat ikuspegi sozialari ikusita, nik uste lortu behar ditugula auzo kohesionatuak, ezta? Eta hori lortzen da hainbat modutan, baino besteak beste beharrezko hornidurak auzoan bertan edukitzen. Hau da, Gasteizko Lakuarako auzorako egindako azterketa bat, eta erakusten du 600 metroko diametroko zirkunferentzi batzuetan, zer nolako hornidurak, zer nolako ekipamenduak dauden funtzioka, ezta? Hezkuntzaren alorrean, zerbitzu sozialen alorrean, ez dakit osasunaren alorrean, eta beraz, horrek ere egin dezake auzo bat kohesionatuagoa izatea, azken finean, dauzkazulako zeure zerbitzuak gertu, ezta? Orduan, horiek izango lirateke horrela modu orokorrean esan da, nire ustez, hiru ezaugarri garrantzitsu bete beharko liratekenak edozein auzotan eta komunitaterako hirigintzan. Egia esan, ideia hauek lehen aipatu da Clarence Perry izeneko soziologo batek landu zituen ja 20. hamarkadan, alegia duela 100 urte, New Yorkerako. Zergatik New Yorkerako? Bueno, hartzen ari zen tamaina bat preokupantea, oso handia zen, eta beraz, hasi ziren galdetzen hiri handia nola izan ziteken, ezta? Eta Clarence Perryk esan zuena, bere erantzuna izan zitekela auzo txikien batuketa, ezta? Eta beraz jarri behar genuela ardura, jarri behar genuela arreta auzo hori nola konfiguratu. Eta hau da, berak proposatu zuen marrazki bat, lehen Iker Eizagirrek erakutsi du marrazki honen eguneraketa bat, baina hau da, berak proposatu zuen jatorrizkoa, eta bertan erakusten du 5 minutu oinez irtetzen den diametro horretan, gutxi gora berak esartzen zuen 800 metroko diametroan, zer nolako konfigurazioa egin behar zen. Berak esaten zuen tamaina garrantzitsua zela auzoak ahalik eta txikienak izatea, baina tamaina nahikoarekin eskola bat edukitzeko, hori batetik, beraz txikiak, baino ez hain txikiak, ez oso txikiak, bestetik mugatuak izan behar ziren auzoak, eta muga horietan kokatzen zituen errepide edo kale nagusiak, alegia pasozko trafikoak ez zuen zeharkatu behar auzoa, horrela bestela zapustu egiten zen kaleen erabilera amableago bat, bestetik zentro bat eduki behar zuen, edo bihotz bat, non kokatuko ziren ekipamendu nagusiak, igual garai hartan elizak izan zitezken batez ere, baina gaur egun igual izango ziren beste funtzio batzuk, ez dakit bestelako zerbitzuak, gizarte etxeak, liburutegiak, eskolak eta bar, eta proposatzen zuen baita ere, espazio libre publikoen artean artikulazio edo ibilbide bat egon zitekela auzoaren barruan, komertzioak berak proposatzen zituen auzoaren kanpoaldean arteria nagusi hoiekin, edo kale nagusi hoiekin, batez ere bide gurutzeetan, eta hori zen Clarence Perryrentzat auzo ideala. Egia esan, New Yorkeko, ikusten baldin badugu EASOko tamaina, hitz egiten ari gara askoz txikiagoa den eremu batetaz, Perryk proposatzen zuen auzoak zeuzkan 800 metro luze, eta EASOkoak gutxi gora bera dauzka 575, ezta? Orduan, jartzen baldin badugu berak proposatutako zirkunferentzia EASOren gainean, hor ikusten da, 800 metroko diametroko zirkunferentzi horrek askoz gehiago hartzen duela, baina dena den nik uste berak proposatutako zenbait ideia berreskuratu daitezkela, eguneratuz noski eta tokiratuz edo tokiko aldaketa bereziekin eraldatuz. Perryk esan zuen gauza interesgarri bat, eta da ideia hori egin daitekela densidade oso bajoarekin, eta adibidez ezkerreko irudian berak proposatu zuen, hor asmatu zuen auzo bat, familia bakarreko etxetxoekin beteta, ideia horiei jarraikiz, eta eskuinean egin zuen berdina, baino oso densidade altuko beste auzo batekin, ezta? Beraz, hori interesgarria da. Komentatu ditugun ideiak ez doazela densidade jakin batekin, ezta? Berak bai zeukala ideia argi bat, eta zen auzoaren barruan, nik uste eta hau eztabaidagarria dela, baina berak argi zeukan etzela halako retikula ortogonal bat egin behar. Adibidez, Donostiko zentroan badago retikula ortogonal bat, eta berak esaten zuen azkenean kale horiek ez zaitula inora eramaten, ez? Eta orduan berak argi zeukan retikula ortogonal hori egon behar dela auzoaren kanpoan, eta gero barruan labirintikoagoa izan behar dela,
besteak beste, trafikoko paso hori ekiditzeko eta bertako espazio librea oinezkoagoentzat amableagoa, atseginagoa izateko. Interesgarria da baita ere Perrik proposatutako auzoa edo bere ikuspegia etzala bakarrik auzoan mugatzen, berak bazeukan ideia bat hiria osoa nola egin behar zen, eta ekipamendu nagusiak, hiriaren zerbitzurako ekipamendu nagusiak ez zituen kokatzen auzoan, kokatzen zituen igual hiriaren zentroan, baina ondo dago beti kontuan izan behar dugu bi eskala horien arteko elkarrizketa, ezta? Egon daitezke adibidez unibertsitateak ezin ditugu kokatu auzo bakoitzean, horiek igual nolabait zentralizatu behar dira beste toki batean, baina egon behar dira eskolak beste maila batekoak auzoz auzo, ezta? Perrik ere erakutsi zituen bere ustez jada eraikitzen ari ziren adibide batzuk interesgarriak zirenak ideia hauek jarraitzen zituztenak, adibidez Hampstead lorategirian, non zentro bat dagoen espazio libre publikoan eta ekipamendu batzuekin oso ondo hornituta, edo oso interesgarria den Rathburn eredua ere erakutsi zuen, hau eraikita dago Estatu Batuetan, New Jerseyn, eta egin zen 20. hamarkadan, duela 100 urte, eta interesgarria da, zeren eta erabat segregatuta dago autoen trafikoa eta oinezkoen ibilbideak. Orain Koldok Bienan aipatu duen eredu horretan bezala, hemen ja mugatzen ziren autoak superbloke edo superetxeirla hori inguratzera, eta beraz, barruan, gelditzen zen espazio libre publiko jarraitu bat, non oinezkoak egon zitezkeen lasai asko ze kotxeak ez ziren pasatzen. Eta gero, bidegurutzeetan proposatzen zuen kotxeak goitik pasatzea, goiko eskerreko irudean ikusten den bezala, eta oinezkoak azpitik pasatzea. Beraz, horregatik deitu zitzaion Rathburn hiriari, Safe for Children, hiri bat non umeak babestuta egongo ziren edo seguru sentituko ziren. Nik uste gaur egungo segurtasun irizpideekin eta genero ikuspegiarekin zubi horiek ez dira onargarriak edo egin beharko lirateke beste modu batean, baina ideia interesgarria da eta egia esan auzo desente egin izan dira, adibidez Ingalaterran, hau da Sheffield hiriko auzo bat 50., 60. hamarkadan egindakoa, eta egia esan ideia honetan oinarritzen da, superetxadian. Autoek inguratzen dute, sarrera daukat etxetara, baina gero bueltatu behar dira kanpora, eta barruan gelditzen den espazio guztia libre dago kotxeengandik, eta beraz hor umeak lasaiago jolastu dezakete, harremanak egin daitezke lasaiago espazio horietan, egon zaitezke espazio horietan. Perrik ere erakutsi zituen beste adibide batzuk, New Yorken adibidez ja, Stein eta Wright izeneko hirigile ezagun batzuk lantzen ari ziren ideia hau, eta, konparatzen baldin badugu Sunnyside Gardens izeneko urbanizazio hau EASOko eskalarekin, gutxi gora bera sartuko zen Sunnysideko etxe superbloke horietako bat gure eremuan. Gaur egun egia esan hor dago ia zuhaitzez beteta, egia esan oso polita egon behar da gaur egun, nik ez naiz bertan egon, baina hasierako irudietatik hauetara ikusten da nola esplosio bat egon da zuhaitzen partetik, eta halako zerbait ere planteatu ziteken EASOn non espazio zeharkagarri bat eta kotxengandik libre egon litekeen barnera, ezta? Ideia hauek modu ezberdinetara landu zituzten arkitekto hauek, Stein eta Wrightek, Los Angelesen ere planteatu zuten askoz ere densidade bajuago batekin, 800 metroko etxe uarte erraldoi batean, baina hor, erdian gelditzen espazio guzti hori kotxengandik libre dago, eta egia esan hemen konparazioa egiten badugu EASOrekin, sekulako tamaina dauka, eta hori bai ez dala sartzen bertan, ezta? Batzutan interesgarria da ikustea eskala berdinean nola ze tamaina daukan EASOk eta ze tamaina daukan adibidez Los Angeleseko etxeirla hori oinarrituta dagoena aipatzen ari naizen eredu horretan, Rathburn eredu horretan, non banatzen diren kotxeak eta oinezkoak. Auzo unitatearen ideia askotan landu da 20. mendean, nola hiri handia izan daitekeen hiri txikien batuketa, eta hemen dauzkazue adibidez berdinak, 40. hamarkadakoak, eta azkenean ideia da hori hiri polizentrikoa, lehen ere aipatu da, non zentro handi bat eta hazkunde amaigabea daukana egin ordez, saiatu edo pentsatu daiteke hiri handia izan daitekela auzo txikiagoen batuketa, ezta? Eta bakoitzak bere zentroarekin, bere ekipamenduarekin, eta abar.
ideia hauek adibidez ja gauzatu egin ziren Ingalaterrako hiri berrietan edo Newtown izenekoetan. Badakizue, Newtown asko planteatu zirela Bigarren Mundu Gerra eta gero, hain zuzen ere Londres halako zulo beltz bat zelako eta pixkat deskongestionatzeko Londres planteatu ziren hiri satelite batzuk, baina egia esan batzuk oso interesgarriak dira, ja hasieratik planteatu zirelako ideia hauekin, eta Harlow da hoien adibide on bat, eta ikusten da hor nola bai daukala zentro bat, bai daukala industrialdetxo bat trenbidearekin lotuta, baina gero, auzoz auzo joaten bazara ikustera, bakoitzak dauka bere gunetxoa, bere zentroa, eta batez ere aurreskola da horren ekipamendu nagusia, eta gero, lau auzotxoen batuketa bezala, distrito bat edo barruti bat egiten da, beste zentro bat daukana, eskala handiago batekin, eta bertan kokatuko zen, edo bigarren hezkuntzako eskola, lehen hezkuntzako eskola, eta beraz hor, badago jerarkia bat, non erakusten den hiri handia izan daitekela hiri txikiagoen batuketa. Eta hauin daiteke estilo batean edo beste estilo batean. Adibidez, mugimendu modernoa ere saiatu izan da, hau Le Corbusierren ideiei jarraikiz, beste estilo batean, baina antzeko zerbait planteatzen. Hau izango zen Londreserako planteatutako ideia utopiko bat, baina non ikusten den oso ondo nola hiri handia izan daitekeen hiri txikiago hoien batuketa, nola natura ere sar daitekeen auzo hoien artean ia zentroraino. Hau proposatu izan da adibidez eta egin izan da Rotterdamen, Rotterdam deusestatu zuten aliatuek Bigarren Mundu Gerran eta pixka berrera ikuntzan naziak kentzeko, kanporatzeko, eta berrera ikuntzan halako ideiak planteatu ziren auzo handiak egiterakoan, izan zitezkela horiek auzo txikiagoen eta gertutasunean oinarritutako hirian edo auzoen batuketaz, ezta? Hau ere Kolonbian, Brasilian ikusi daiteke antzerako zerbait. Brasiliaren kasuan 300 bider 300eko etxe uharteak egiten dituzte, beraien ekipamendu txikietan, eta gero interesgarria da nola batzen diren lau etxe uharte, osatu 600 bider 600 metroko unitate batzuk, eta hiri handia da hoien batuketa, ezta? Egia esan, hiri hori beste zenbait esparrutan ez da batere eredugarria, automobil pribatuan oso oinarritua dagoelako, baina badu bere interesa auzo unitateari dagokionez. Estatu Batuetan ere landu izan da hau, adibidez Kolonbian egin zen hiri berri hau, eta oso kontuan izan zuen ideia hori, eta ja gertuago gaur egun Krier anaiek adibidez Estokolmo handia planteatzerakoan pentsatu ordez izan zitekela zerbait monozentrikoa edo zentro baten hazkunde amaigabearen emaitza, hori izango zen ezkerreko irudia, ezta, hori sustatu daiteke eskuineko irudirantz jotzea, ezta, baina horretarako arreta jarri behar da auzoetan, auzo bakoitzak izan behar du bere zentroa, bere muga, eta berdeguneek inguratu ditzakete horiek. Eta interesgarria da nola azken urteetan ingurumenaren paradigmarekin batera sartu da baita ere garraio publikoaren garrantzia. Eta proposatzen da auzo berriak beti egotea transporte publikoaren, garraio publikoarekin lotuak, eta beraz satelite berri horiek, hau da Richard Rogersek proposatutako irudi utopiko bat, baino balio dezakena edozein hiri berrirako, edo hiri handi baten handipen bate planteatzeko. Eta pixkat azken urtetan ere, ari garena egiten izaten ari da lurraldean zehar banatu erabilerak, ari gara kanporatzen unibertsitate guneak, hori egin genuen hemen Leioan adibidez oso modu argian, kanporatzen ari gara parke teknologikoak, kanpora eramaten ari gara beste zenbait funtzio, eta nik uste erronka hurrengo urtetarako izango dela hiri eta lurralde, ez bakarrik hiri polizentrikoagoak egitea, baizik eta lurralde polizentrikoak ere sortzea. Azkenean hori joango da mugikortasun jasangarriago baten alde. Eta hau litzateke Iker Eizagirrek erakutsi duen irudia, Perriren eskema gaur eguneratuta, non agertzen diren auzo unitatea inguratzen duten kale nagusietan azpiegitura berdeak ere joan daitezkela, eta garraio publikoa joan behar dela, ez da gaur egungo errebisio batean.
Uste, bi ideia horiek garrantzitsuak direla, eta baita ere komertzioa ez duela zertan inguruko kaleetan bakarrik egon daitekeela txertatua barruko kale nagusietan. Eta azken urtetan akaso entzun dezue supermanzana edo superetxeirlen ideia oso lotuta dago honekin, zeren azkenean Aula de Ekologia Urbana izeneko estudioa Bartzelonakoak proposatzen duena da bertako zabalgunean kale guztiek balio izan ordez kotxea pasatzeko, esatea, kale hauetan kotxeak sartu ahal izango dira, baina bakarrik karga eta deskarga egiteko edo bertara iristeko, baina pasosko trafikoa debekatuko dugu. Eta horrek ekartzen duena da, halako superetxadi batzuk planteatzea, handiagoak direnak, eta lortzea barruan espazio bat, non kotxeak pasatzen ez direnez, beste erabilera amableago batzuk, atseginagoak ager daitezken, ezta? Hori aplikatzen ari da zenbait mugikortasun planetan, nik uste Donostirako ere egin zala eskema bat ideia hoiei jarraikiz, baina batez ere Gasteizen 2007tik mugikortasun plan bat daukagu ideia horretan oinarrituta, naiz eta aspalditik daukagun superetxadi bat, Lako Arriagan, hemen ikusten den bezala, egia esan ez da oso ondo ikusten irudian, baina eskuineko orto argazkian, goitik behera, erdian, ikusten da espazio libre berde bat, hori ez dute zeharkatzen kotxeek. Kotxeak iritsi daitezke etxeetara, baina gero bueltatu behar dira atzera, eta bakarrik inguratu dezakete superetxadi hori. Egia esan, nire ustez, emaitza hemen ez da oso zorionekoa izan, gero bertaratzen baldin bazarete, eskala handiegia da, densidade oso altua da, adibidez, beheko parke hori erraldoia da, igual beste eskala baterako pentsatua da, baina ideiak balio du. Eta interesgarriena da mugikortasun planari dagokionez da hiri osoa saiatzen ari dela ideia horretan txertatzen. Ez da bakarrik Lako Arriaga, ez da bakarrik petatxo bat edo esperimento bat, baizik eta badago ideia bat hiri osoa jerarkizatzen duena superetxaditan oinarrituta. Eta beraz ideia da, hor urdin ilunez ikusten diren kale horietan, zentratzea pasosko trafikoa eta grises ikusten diren beste eremu guztietan, bai, kotxeak sartu ahal izatea, baina beste modu batean. Honi ja ikusi zaizkio arazo batzuk, eta da noski, eramaten baldin baituzu, zentratzen baituzu kotxe guztiak kale jakin batzuetan, hor arazoak sor daitezke, eta ja egiten ari dira honen errebizio bat, zentroan beste motatako superetxadi batzuk planteatuz, eta batez ere jokatzen kotxeen abiadurekin, ezta? Nik uste eta hau ja hasi garela ikusten beste hainbat hiritan, Donostin ja badaude kale asko igual 30 joan behar zarena, Bilbon duela gutxi saiatzen ari dira, duela gutxiti saiatzen ari dira hori hiri osora eramaten, baina nire ustez Gasteizen interesgarria dena da, badagoela atzetik halako ikuspegi integral bat hori aurrera eramateko. Low cost superetxadi batzuk planteatzen dira zenbait kasutan, zer esan nahi du horrek, kotxeari oztopoak jartzen zaizkio, oso garestiak ez diren tresnen bidez, adibidez margotzen da lurrean, txikitzen da beraien erraila, jartzen dira kontenedoreak pixkat oztopatuz kotxeak azkar joan daitezen, eta igual nire ustez zalantzagarria dena jartzen dira baita ere bidegorriak beste zentzuan, hor ja igual erabiltzen da pixkat txirrindularia, kotxea moteltzeko bai tresna bezala, eta nik uste hori pixkat zalantzagarria da, baina egia esan bere ondorioak edukitzen dira, eta egia da kotxeak astiroago doazela. Eta, gero, horrekin batera, zenbait ja operazio interesgarriagoak edo handiagoak ez direnak hain low cost, kentzen dira kotxeak plaza batzuetatik, hau da, betiko peatonalizazio bat, baina nik uste hemen interesgarria dena, badagoela hiri osoaren ideia bat atzetik, ezta? Eta honetan, erabat txertatuta dago ideia hauetan, 15 minutuko hiria, Carlos Morenorena eta Hidalgorena, baina ja Iker Eizagirrek azaldu digunez, ez naiz sartuko horretan. Nik uste pixkat, auzoen Donosti bat irudikatuko bagenu, noski horre aso bakarrik, nik uste ez daukala tamaina nahikorik auzo bat izateko, baina, nik uste, lehen Mikel Alvarezek nik uste nahiko ondo azaldu duela Amara Zaharraren izaera hori, eta igual justo Easoko eremua ez da auzo bat, baina igual Amara Zaharra bai daukala nortasuna, eta nik uste hori saiatu beharko litzateke mantentzen, zaila izan arren. Bueltatu Easoko eremura,
Claro, 575 metro luze gutxi gora bera, 55 metroko zabalera dauka, hori da arazo nagusia. Eta gero badauka zonalde bat pixkat, lodiagoa edo zabalagoa dena, eta gainerakoa nahiko estua, ezta? Orduan, interesgarria da ikustea non proposatzen ari diren metrorako geltokiak, zen ikuste hori oso kontuan hartu behar dela EASO-orako planteatzen den edozein planteamendurako. Bi sarrera nagusi daude, bat egongo da autonomia kalean, horre iparraldean, izango duena igogailuz sarrera bat Osasun kalearen amaieran, beraz beste kota altuago batean, eta gero errondon ere hor bekaldean, hegoaldean beste sarrera bat egongo dena, bai sarrera ohikoa eta igogailuarena. Hau izango zen pixkat beste irudi batzuetan berdina ikusita, eta nik uste hori kontuan hartu beharko litzatekela. Azaltzea nondik agertzen diren 500 etxebizitza horiek, da pixkat askotan planteatzen den Excel hirigintza, aplikatzen da formula matematiko bat eta da ateratzen dena. Legeak esaten du hor gehienezko eraikigarritasuna dela 2,3, egiten dutena da 21.000 bider 2,3, ateratzen da 280 eta pixkat horri borobilduz, 500. Osea, hori da egin den azterketa sakona, ez? Nik uste, egia da, baldin bada egoitza edo etxe bizitza auzo bat, legeak esartzen du minimo bat eta maksimo bat. Hor mugitu behar gara, baina gero, haiek joaten dira, haiek esaten dudanean da udal gobernua joaten da justo maksimora, alaiketa etekin ekonomiko handiena ateratzera. Ulergarria da, baina kuestionagarria ere bai. Nik uste beste hainbat faktore jarri behar ditugula mahai gainean, eta adibidez gutxiengoa, legea jartzen duen gutxiengoa, ze baita ere nik uste legea nahiko aurreratua da, 2006an egin zen, baina bere ideia zen ezin dugu alferrik galdu lurzorua, orduan ezin ditugu etxetxoak egin hiri baten erdian, orduan gutxienez 0,4ko eraikigarritasuna jartzen da, baina hori izango zen 80 piko etxe bizitza. Orduan hor horkila bat dago, 80 piko eta 500en artean, nik uste hor aukera asko daudela eta modu ezberdin askotara egin daitekela. Orduan, nire lehenengo ideia, eta hoi die gogeta personalak dira, baina nik uste eremua pixka bat kuestionatu daitekela. Kartel, ni honetan oinarritu naiz, kartel honetan beraiek egindakoa, non agertzen den eremua urdinez, eta egia esan, nik uste kuestionatu daitekela pixkat eremuaren muga. Mikelek esan du planen batean agertzen zela 6 hektareako 5,7 uste dute aipatu ezula, 57.000 metroko eremu bat, ni horretara iritsi gabe, nik uste bai interesgarria dela planteatzea nolakoa izango den bide gurutzea, EASO kalea, errondo pasealekua eta antxo jakitunaren artean, horre zera mentxugal lorategiak dauden tokian, akaso hori beste modu batera planteatu liteke, noski saiatu beharko ginateke bertan dauden zuhaitz ederrak ez deusestatzen, baina nik uste da aprobetxatu behar dela momentua hori pixka bat birplanteatzeko. Mendebaldeko muga, irudi honetan iparra dago eskuinera, beraz mendebaldekoa izango zen, iaia vertikala den pareta hori, hor zertxobait birpentsatu daiteke nola izan daitekeen autonomia kalearen jarraipena, nik uste hor ere dagoela lan eremu bat, eta bestalde Morlansekin lotura hori nik uste oso garrantzitsua dela, eta horri buelta bat eman behar zaiola. Hor eremu honen mugaketan oso modu arraroan dago, orduan nik uste hori pentsatu egin behar dela ondo. Karo, nik ez dut esango nola, baina bai pentsatu behar dela, bakit hori erreza dela, baina ezin naiz gehiago ausartu. Bestalde, Arbaizenea, hortxe alboan daukagu, da, ez dakit, hor Alba Dukesaren zerbait, ez da, ezin da nahikutu. Atzo bertan edo duela bi egun ikusi dugu nola botatzen ari diren txampunea baserria, horrekin lotuta dagoena, ez da, 87. urtean uste dute hor konbenio hitzarmen bat egon zela, Arbaizenea ez ikutzeko, baina nik uste hori ere, momenturen batean birplanteatu litekela, igual desjabetu egin behar da, ze egia esan dago leku batean oso simbolikoa, oso garrantzitsua, pentsatu behar dugu baita ere, iraganean Kristinanea ere pribatua izango zela, eta edo beste hainbat toki, hirietan. Hori da. Zer gutxi egin alko da, bertan, baina, tira.
ideia hona da. Bueno, nik uste, nola hemen ez daukadan aurrekonturik eta ideia botatzeko, Arbaizenearekin hor zerbait egin liteke eta gainera, batez ere, azpiegitura berdeen jarraipenean pentsatzen, ze Mundaiz zubia zeharkatu eta Kristinanea hortxe bertan dago. Orduan hor, planteatu liteke hiri ibilbide bat oso interesgarria berdegune garrantzitsu horiek lotuko lituzkena, ezta? Bestetik, geltokia. Bueno, egia esan hor, eremua pizkata handiago marraztu dut, ze beraiek marraztu dute handiago, ez dakit oso ondo zergatik sartzen diren plazan. Gero... Asmoa dutelako. Asmoa dute plazan sartzea? Ematen du. Horri oztopoak jartzeko nahi baldin bada, modu bat izan daiteke aldarrikatzea geltokia berritu dadila eta bertan beste funtzioren bat jar dadila, ezta? Merkatu bat. Nik uste alde arkitektonikotik igual ez da sekulako eraikina, bueno, gure irakasle batek egin zuen, Xabier Unzurunzaga, eta agian entzuten bana, akatuko nau. Bueno, diskutituko dugu pote bat hartzen, irekitzen direnean tabernak. Eta egia esan, bueno, da, zahar berritu daiteken eraikin bat, gaizki ere ez dago, esan nahi dut, ja, konfiguratu egiten du plaza, ohitu gara, eta nik uste interesgarria dela memoria aldetik mantentzea, beraz, nik uste hori ere dela planteatu liteken beste ideia bat. Eta noski parte hartzea, nik uste Koldok ja desente sakondu duela parte hartzean, parte hartze mota asko daude, baina nik batez ere parte hartzen mota bat gogoratu nahi nuke eta da referendumarena. Lurzoruaren legeak 108. artikuluan esaten du udal erreferendumak egin daitezkela horrelako kontuetan. Eta goiko irudi horretan ekarri dut pasaden urtean Dulantzin, Arabako Dulantzin bertan egindako erreferendum bat. Bertako plan orokorrean planteatzen zen komentu baten baratza erdibitzea eta egitea eraikin bat etxebizitza batzuekin. Ez dakit zenbat ziren, ez ziren asko, 15, 20 etxebizitza. Bueno, egin zen erreferendum bat, atera zen ezetz eta ez da egingo. Bueno, ez dakit, da tresna bat legala, pentsatuta dago, aplikatzen da eta listo, ez da? Ez dakit zergatik ezin dan aplikatu EASoko eremurako. Eta pixkat, nire liburuaz hitz egitera ere etorri naiz, arek esaten zuen moduan, eta, bueno, EH Bildutik atera dugu orain udal jarduera iraunkorraren gidaliburu interesgarri bat, badaukazue elkarrekin.ehbildu.eus webgunean, deskargatzeko moduan, euskaraz eta gazteleraz, eta bertan badago ataltxo bat irigintza iraunkorrerako irizpidekin, eta egia esan, aurreko egunean hartu nuen, eta 13 irizpidetatik, 10 edo nahiko ondo txertatzen dira, orain aldarrikatzen ari garen, hemen, nik uste, abots ezberdinez aldarrikatzen ari garen komunitaterako irigintza honekin, edo auzo unitatean oinarritzen den irigintza honetan, ezta? Bueno, ez dizuet orain irakurriko hori guztia, badeukazue bertan ikusteko, baina bai esatea hortik atera daitezkela beste 5 ideia edo. Eta bat izan daiteke ea energetikoki ahalik eta buruazkiena izan ote daitekeen auzo berri hori, ez? EASOn egin daitekena. District heating moduko bat ezar liteke, eguzki panelak eta ahalik eta buruazkiena izatea. Nik uste gaur egun ez da hitz egin behar buruazkitasunaz, baizik eta buruazkitasun konektatuaz, ezta? Osea, igual auzo hori izan daiteke buruazkia epe batean eta beharrezkoa baldin badu energia hartzea sare orokorretatik, bueno, hartzen du, baina ahalik eta denbora gehien buruazkia izatea, ezta? Bestea litzateke, eta ez dute ikusten, ea aukera dagoen handiago, bai, berehala bukatzen dut. Sozializatzeko espazioak nik uste garrantzitsuak direla, hori nahiko argi gelditu da zera hitzaldi ezberdinetan, tokiko zuzkidurak egon behar dira, etxebizitza eredu ezberdinak egon daitezke, ez bakarrik libreak eta jabegokoak, ezta, legeak ere ez du uzten bakarrik hori egitea, baina nik uste momentua da, hemen aipatu dira, zuzkidura etxebizitzak ere egin litezke, egin litezke baita ere erabilera lagapeneko etxebizitzak, kolaboratiboagoak edo kolaboratiboak izan gabe, eta tokiko garapen proiekturen bat ere bidera liteke, eta beti ere nortasun kolektiboa indartzeko proiekturen bat egin liteke. Hau da pixka Gaskok planteatu zuena hauteskundetan, okerrez banago, bera planteatzen zituen horre hegoaldeko zonaldean 4 edo 5 kantxa kirola egiteko, esituak eta abar, aukera bat izan liteke, nik hemen provokatzeko pixkat ekarri dut beste ideia bat Gasteizko Zabalortu proiektuarena, egia esan, igual astakeri bat da baratza batzu planteatzea EASOn, baina interesgarria da proiektu hau zeren eta
partzela honetan ekipamendu bat zijoan, eta herritarrek, auzotarrek ikusi zuten etzala eraikitzen, eta beraz, joan ziren udalaren gana, eta egin zuten hitzarmen bat, behin-behinean, erabili ahal izateko espazio hori, egin zuten auzo elkarte bat, eta beraiek kudeatzen dute. Eta egia esan oso onarpen ona izan du, komunitatea ere egiten duen proiektu bat da, eta, de hecho, beste bat egin nahi dute auzoan bertan, Zabalgana. Beraz, arrakasta izan duen eredua dela esan daiteke. Eta horrekin amaitzen dut, gogoratzea berriz ere, nik uste, nortasun kolektiboa eta helburu kolektiboak jarri behar ditugula, helburu ekonomikoen aurrean, bai, ez dakit, kuarteletan edo infernuan, eta baita EASoko eremuan, eta gaur saiatu gara horretarako ideiatxo batzuk ematen, erabilgarriak badira, primeran. Eskerrik asko.